Garraio publikoa ekonomikoki defizitarioa dela denok badakigu. Gutxienez gastu guztiak sartzen baldin badira balantzean. Azpiegituren eraikuntza ere barne bilduz, askotan alde batera uzten dena. Hala ere, ekonomikoki defizitarioa izan arren, garraio publikoaren paper funtseskoan sinisten dugun taldeok argi daukagu haren errentagarritasun sozial eta ambientalak erabat justifikatzen dutela garraio publikoan egin beharreko inbertsioa. Hori esan eta gero, proiektu zehatzetaz hitz egin daiteke. Batzuen alde egon, beste batzuen aurka egon, baina orokorrean hitz egin da, uste dugu inbertsio publikoa beharrezkoa dela garraio publiko on bat mantentzeko, ekonomikoki defizitarioa izan arren. Zerbitzu publiko sozial bat ematen duelako, batetik, eta klima larrialdiaren aurkako tresna ezinbestekoa delako, bestetik. Isurtzen ditugun negutegi efektuko gazen eren bat garraioarekin lotuta dagoelako. Koronavirusaren pandemiak alor asko jo ditu, eremu publikoak zein pribatukoak, eta gaur ona ekartzen dugun proposamena garraio publikoak pandemian jasandako erabiltzaile beherakada izugarriarekin dago lotuta. Zaila da zifra zehatzak eta erabat eguneratuak ematea. Dena den, legezbesteko proposamenean, Euskal Autonomia Erkidegoko telebista publikoan urriaren 18an, duela justu 2 hilabete, dagoeneko, emandako datu batzuk erakutsi genituen. Tranbiei dagokienez, 49ko bidaiari jaitsiera Bilbokoan, eta 29koa Gasteizkoan. Autobusei dagokienez, 130ko jaitsiera Gipuzkoako lurralde busekoetan, 128koa Bizkaibusekoetan, eta 125koa Alaba busekoetan. Bilboko metroari dagokionez, 130ko jaitsiera. Eta Gipuzkoako topoari dagokionez, 123ko jaitsiera. Hoiek urriaren 18an. Azaroaren 5ean, datu are okerragoak eman zituen Eusko Jaurlaritzak, euskadi.eus webgune ofizialean, Euskadiko garraioaren agintaritzaren egun bereko bilkuran eman ziren zifrak argitaratu zituenean. Martxoa eta iraila bitartean, tranbietako bidaiariak, adibidez, 128 jaitsi dira Gasteizen eta 167 Bilbon. Eta ohar ofizial horren arabera, Euskal Autonomia Erkidegoko garraio publiko guztiak kontutan hartuta, bidaiarien jaitsiera 150koa da, edo zen azaroaren 5 horretan, iazko datuekin konparatuta. Bidaiarien kopurua dagoeneko erdira jaitsia zen irailean koronavirusaren pandemiaren bigarren olatua oraindik etzenean ailegatu bere unerik gorenera. Azaroaren 5 edo bigarren astean izan zena. Izugarria. Zaila da zehaztea jaitsiera horrek zenbateko defizita ekarriko dion administrazio publikoari. Baina Arriola sailburuak berak zifra bat luzatu zuen garraioetako lehen batzordean. Urriaren 21ean. 300 milioi euroko defizita askogatik, esan zuen konkrezez, literalki, gaindituko du garraio publikoak aurten. Azaroaren 8ean, egunkari elkarrizketa batean, Arriolak argitu zuen 300 milioi hoietatik 270 ohiko galerak direla. Beraz, koronavirusak eragindako zuloa 30 milioi ingurukoa zela orduan azaroaren hasieran. Eta halaber, Arriola sailburuak esan zuen, elkarrizketa berdin horretan, garraio publikoetako operatzaileei finantzazioa eskaini beharko dietela instituzioek eta defizitaren igoera handia kudeatuko duen finantza tresnaren bat ezarri beharko litzatekela. Espainiar estatuan ez dago garraio publikoaren finantzazioa arautzen duen legerik, baina gai hori laster arautuko da 2008ko abuztutik aurreproiektu fasean dagoen mugikortasun jasangarriaren legean. Bertan, ja hitz egiten da garraio publikoaren, bai zerbitzuen, bai azpiegituren finantzazioaz, eta finantzazio horrek jarraitutasun eta segurtasun bat edukitzeko beharraz. Eta hain zuzen ere, Espainiako gobernuak helburu horrekin
funts berezi bat sortu zuen 2008ko abuztuan, 275 milioi eurokoa. Handitzeko aukerarekin 400 milioi eurotara ailegatu arte gutxienez abuztuan eman zuen zifra. Eta 2008ko aurrekontu orokorren kontura joango zen funts hori. Azkenean aprobatu etzena. Garraio publikoari pandemiaren krisiagatik ezohiko kredituak emateko. Eta hori da hemen proposatzen duguna. Eusko Jaurlaritzak funts berezi bat sor dezala, koronavirus pandemiak areagotutako Euskal Autonomia Erkidegoko garraio publikoaren zuloa estaltzen laguntzeko. Funts bat, erabat publikoa, bai Jaurlaritzaren menpeko garraio publikoetarako, Euskotren trena, Euskotren tranbia, Euskotren autobusa, bai Euskal Autonomia Erkidegoko beste administrazio batzuetako garraio publikoa laguntzeko. Kontuan izan da, Eusko Jaurlaritzak gehienetan duela nolabaiteko partaidetza, neurri batean ala bestean. Esaterako, 1986tik Bizkaiko garraio partzuergoan horren finantzazioaren erdia jartzen du Eusko Jaurlaritzak. Beraz, horregatik zabaldu dugu funts honen erabilgarritasuna EAEko beste administrazioetara ere iristeko. Kopurua zehazten ausartu gara. 50 milioi euro. 2021ko aurrekontuetan sartuta egon beharko liratekeenak. 2020ko defizita estaltzen laguntzeko eta noski 2021ean zabaltzeko aukera ere eduki beharko lukeena, hori ikusi beharko dugu, baina pandemiaren bilakaeraren arabera, gehiago, ala gutxiago, zabaltzeko aukera eduki beharko lukeena gure ustez. Zergatik 50? Lehen esan bezala, Arriola sailburuak berak, koronavirusaren eragina EAEko garraio publikoan 30 milioi eurotan neurtu zuen batetik azaroaren hasieran, baina baita ere esan zuen, eta oso ondo azpimarratu zuen, konkrezez handituko zela urte amaieran. Beraz, ez dugu uste 50 milioi hoietatik oso urrun egongo denik azken zifra erreala. Dena den, gure taldea prest zegoen zifra horretaz eztabaidatzeko. Norbaiti gehiegizkoa iruditu bazitzaion. Baina Eusko Jaurlaritzak inolako eztabaidarik gabe, erantzun du nolabait 2021ko bere aurrekontu proiektuan. Aurkeztu zuena asteartean. Oraindik ez dugu izan astirik sakonki aztertzeko, atzo bertan jaso baikenuen aurrekontu osoa, baina astearteko aurkezpenean ja argitaratu zuen laburpen bat, eta bertan esan zen 16,2 milioi euro egongo direla koronavirusak eragindako defiziterako. Kopuru hori osoki edo guztiz erabiliko balitz garraioaren defizita estaltzeko irudituko litzaiguke oso txikia. Baina gainera, zifra hori eman zutenean asteartean, esan zuten, izango zela defizitaren zuloa estaltzeko, gehi alokairurako diru laguntzak ere emateko. Beraz, iruditzen zaigu oso urrun geratzen dela garraio publikoak 2020an pilatu duen defizita estaltzeko. Lehen aipatu ditudan 275 milioi euroko milioi euroko defizita zen garraio publikoak pilatzen zuena koronavirusa ailegatu baino lehen. Eta 275 hoietatik 70 milioi ziren soilik Eusko Jaurlaritzaren menpe edo eskumen zuzeneko Euskotrenek pilatuta zeukan zorra, 70 milioi euro. Zenbat izango da bakarrik Euskotrenen defizita 2020 beltz honen amaieran? Gure ustez, ohikoa baldin bazen 70, ez da izango 80 milioi euroko defizita baino askoz txikiagoa. Horrek esango luke 21 milioiko defizita edukiko duela soilik Euskotrenek koronavirusaren eraginagatik.
Ez dauzkagu datu ofizial guztiak, baina adibidez, badaukagu koronavirusaren pandemiak orain arte eragin duen defizita Gasteizko tranbian, hori eskatu genion Arriola sailburuari eta pasa egin zigun. Esan gendugu lehen, iraila arte Gasteizko tranbia jetxi dela 128, eta da gutxien jetxi den garraio publikoetako bat. Bueno, urrira arte, Arriolak ema pasadigun erantzunaren arabera, pilatu da 5,5 milioiko galera akumulatua, eta 5,5 hoietatik ohiko galerak ere bazeuden Euskotrenen bezala, Gasteizko tranbiaren defizita bakarrik koronavirusak eragindakoa gutxi gora bera 2 milioi eurokoa da. Eta oraindik falta da zen datu horietan azken 3 hilekoa. Beraz, kopuru horri gehitzen baldin bazaio Bilboko tranbia, topoa, alegia Hendaia Lasarte Oria, eta Euskotrenen beste garraio guztiak, Bilbo Bermeo, Bilbo Donostia, Etxabarri Lezama, edo E3 linea, Larreinetako funikularra, hainbat mikrobusa dauzkanak, eta abar, galeren batuketa 20 milioi hoietatik uste dugu oso gertu egongo dela. Eta gure ekimenean ez genituen alde batera utzi nahi, ez aldundietako, ez da udaletako garraio publikoak ere. Uste dugulako, garai zail honetan, Euskal Autonomia Erkidegoko garraio publiko horiek ere behar dutela Eusko Jaurlaritzaren laguntza. Laguntza haien zerbitzua mantentzeko, eta baita haien zerbitzuaren mantentzearekin lotutako inbertsio berriei aurre egiteko aukera ere, proposamenean esaten dugun bezala. Horregatik igo dugu kopurua 50 milioi eurotara. Gure ustez, lehen esan bezala, garraio publikoak segurtasun finantzario minimo bat behar du. Betetzen duen lan sozial eta ambientala, berme guztiz betetzen jarraitzeko, berme guztiz betetzen jarrai dezan, eta hortik gure proposamena. Proposamen erabat praktikoa, gure ustez, arazo erreal bat konpondu nahi duen heinean, baino baita ideologikoa ere, garraio publikoaren aldeko suposatzen duen apostu garbiagatik.